Nagua Alba, Unidos Podemosen diputatu daukagu Madrilen bertan. Alba Andrea, egunon? Egunon bai. Hemen izketan ari gara Pablo Casado atzo Altsasura egin zuen bisita horretaz. Ze iritzi daukazuzu, zilegi iruditzen zaizu, ara joatea, zertara joan zen? Ez, arduragabekeria iruditzen zait eta elkarbizitzari kalte handia egiten diola uste dut. Baina argi dago zer nolako estrategia erabiliko duen hurrengo hauteskunde hauetan, bai Alderdi Popularrak, baina baita Voxek edo Ciudadanosek, eskuinatik konpetitu nahi dute eta horretarako gatazkak sustatu egin behar dituzte eta gatazka ez dago lekuetan, gatazkak sortu beharko dituzte. Argi ikusi genuen lehengo astean senatuan aurkeztu zuten mozio horrekin, transferentziak gelditzaren aldeko mozio horrekin, eta hori izan da azkenengo hilabete hauetan Casadoren diskurtsoa baita kongresuan ere. Gatazka nahi dute horrela, Nafarroan, Euskadin edo Katalunian gatazkak sortzen badituzte, ba Andaluzian, Extremaduran edo Madrilen botoak lortuko dituztela pentsatzen dutelako. Eta honek argi uzten duena, urrengo legealdian bi etorkizun proiektu egon daitezkela, alde batetik beraiek sustatzen dutena, gatazkarena eta elkarbizitzari min egiten diona, proiektu grisa, zaharkitua, atzerakoia eta zentralista, edo bestalde beste alternatiba bat, azkenengo hilabete hauetan bizi duguna, beste herrialde proiektu bat, zeinean ulertzen da estatu espainola nazioan hitza dela, pertsona ezberdinak eta identitate ezberdinak bizi direla barnean, eta horrekin koherenteak diren politikak garatu beharko ditugula, bestela arazo politikoak gatazka, hiritarren arteko gatazkan bihurtuko direlako bestela. Hain zuzen ere, Sánchez presidenteak ere zuk diozun hori xe bera aipatzen du, ez, bi aukeraren artean dagoela hauteskunde hauetan hautatu beharra. Eta Sánchez atzo hemen Euskal Herrian izan zen, autonomia erkidegoko hiru hiriburuak pasa zituen, eta Bilbon egin zuen geldialdia, non eta Euskaltzaindian egin zuen, zuze klabetan ulertzen duzu bisita Euskaltzaindira? Argi dago, gainera lehengoan Ribera entzun genuen euskarari buruz aritzen eta euskararen kontrako erasoa egiten, argi dago berak ulertu duela eta guk horrela ulertzen dugu euskara gure aberastasuna da eta hau zaindu eta eskubide bat bezala defendatu behar dugula bere erabilpena, eta espero dut gobernura iristen berriro politika horiek garatzea eta euskararen alde eta euskadiren alde egitea. Hala ere, ikusi beharko dugu zer nolako itunetara iristen den. Ze askotan entzun dugu Sánchez gauza bat esaten eta gero kontrakoa egiten, badirudi politika batzuk garatzeko borondatea duela hasiera batean eta bereziki kanpainan dagoenean, baino gero momentua iristen denean batzutan ez dela ausartzen, eta horretarako noski kideak beharko ditu, eta depende zer nolako kideak dituen politika batzuk garatuko ditu edo besteak. Argi ikusi dugu zer gertatzen den zentsura mozio horren gehiengoa denean bere politiken alde egiten duena, baina argi ikusi genuen ere Ciudadanosekin adibidez ituna duenean zer nolako politikak garatu nahi dituen Sánchezek. Orduan garrantzitsua da hurrengo hauteskunde hauetan zentsura mozio horren gehiengoa sustatzea eta horren alde egitea, Podemos bezalako baino beste indar batzen alde ere egitea, gehiengo hori berriro sortzeko eta bizi dugun azkenengo gobernu honen antzeko bat izateko ausardia duena politika hauek garatzeko. Zentzu horretan, badirudi berritasunaren kartutxoa behintzat Podemosi gastatu zaiola, dagoeneko ezarri dagoelako hainbat eta hainbat instituzioetan, baina orduan zenbezu berritzailearekin etorriko da Alderdi Sozialistari neurri batean aurre egiteko?
Bueno, guk argi daukagu, azkenengo hilabete hauetan ikusi duguna, ikusi genituen aurrekontuak hori dela gure eredua, eta hori lortu dezakegula urrengo legealdian olako politika garatzea, bai soldata minimoa igotzarena, pentsioak igotzarena, feminismoa defendatzarena instituzioetatik, eta hori izango da gure proiektua. Argi daukagulako, horren alternatiba, ba, Andaluzian ikusten ari garena dela, eta hori desastre bat dela etorkizunerako, hori lau urtez pairatu behar balin badugu estatuan, ba, ez dakit zer nolako etorkizuna izango dugun, eta baina noski horretarako gehiengo nahikoa behar dugu itunak sortzeko eta lege horiek garatzeko. Hori izango da gure lana, gainera Euskadiri dagokionez argi daukagu, ez, eta hori egin dugu azkenengo legealdi honetan, ez ditugula bakarrik gure sei eserlekuak hor jartzen, euskal sei eserleku horiek jartzen, baizik eta talde oso bat, talde handi bat, estatu mailako talde bat, gure nahiak eta gure beharrak, Euskadiren beharrak defendatzeko, eta hori oso erabilgarria da Euskadirentzat eta Euskadiko hiritarrentzat. Hori izan da gure helburua azkenengo urte hauetan, ni diputatu bezala askotan izan ditut elkarrizketak eta gatazkak bai beste alderdiekin, baina baita gure taldearekin, hori nabarian jartzeko gure beharrak, euskal beharrak mai gainean egon behar direla, eta denok defendatu behar ditugula, ez bakarrik Euskadirentzat lan egiten dugunok, baizik eta Extremadurako diputatuak edo Andaluziako diputatuek hoien alde egin behar dutela, eta bueno, hori jarraituko gure lana izaten hurrengo legealdirako. Ba, ezen kasutan aurre kanpainan gauden honetan, eta zuk alderdiaren lehentasunak azpimarratu dituzun honetan, berriz ere polemika iturri da Podemos, eta polemika iturri da kartel bategatik. Aitatasun baimenetik itzuliko da ba Pablo Iglesias, eta kartel hori ikusi dugu, vuelve dio, eta azpimarratu egiten da el hitz hori. Ze gertatu da kartel horrekin, nork egin du kartel hori? Ze alderdiaren ideiekin bat ez datorrela, ia guztiok ados gaude. Bai, ezakit nork egin duen, Pablo Iglesiasek atzo esan zuen, etzela kartel horrekin identifikatzen, eta bueno, nire ustez ez dute politikoki asmatu kartel horrekin, emakume feminista bezala ezin dut hori defendatu. Argi dagoelako, feministak balin bagara, seme-alaben zainketak normalizatu egin behar ditugula, bai amak egiten duenean, bai aitak egiten duenean, bereziki aste honetan gainera, eta kartel horrek islatzen duena edo sortzen duen diskurtsoa edo bidaltzen duen mezua ez da hori, badirudi semealak zaintzen dituzunean erbestera edo ez dakit nora juten zehala, eta gero bueltatzen zehala, eta gainera bueltatzeko gogo izugarriak euki behar dituzula, kondena bat alako zainketa hori, eta hori ez da bidali behar den mezua. Bidali behar den mezua semealak zaintzea lan normal bat dala, emakumeok egiten dugunean, baina baita gizonezkoek egiten dutenean ere, eta hori ez da kartelak proiektatzen duena noski. Beraz, kartela matxista da zentzu horretan, baina kartelaren bigarren irakurketa bat egingo bagenu, vuelve dio, badator itzuliko da, eta ze gertatzen da, Iglesias ez dagoen bitartean ez dagoela Podemosik? Iglesias ez dagoen, bueno, zaintzen ari den bitartean Podemos dago, eta Podemosen burua Irene Montero da, eta paper hori ere, bueno, erreibindikatu egin beharko dugu, emakumezkoa da, eta alderdiaren buru da, nik jakin badakit, bizi egin dudalako, zeinen zaila den alderdi baten buru izatea emakumezkoa eta gaztea zarenean, eta nire ustez ba, bidali behar dugun mezu politikoa hori xebera da, emakumeok eta emakume gazteok ere eskubide dugula buru izateko, eta hori errespetatu eta onartu egin behar dela. Lehen esan dut, nire ustez ez da kartelik egokiena alderdi, feminista den alderdi batentzako. Bihar martxoak 8, Alba Andrea, eta iazko aldarrikapena izugarria izan zen kaleetan, baina urte betean ze aldatu dela esango zenuke? Gauza asko aldatu dira, eta
batzuk hobetu egin dira, legei dagokionez, itunetara iritsi gara kongresuan eta zenbait erakundetan aurrera pausoak emateko, baino testu inguru politikoari dagokionez eta diskurtsoei dagokionez atzera pausoak eman ditugu. Badirudi zenbait diskurtso argi eta garbi matxistak direnak normalizatu egiten ari direla, eta hori ez da bat ere ona. Demokrazia batean zenbait diskurtsoetako ez dago lekurik, eta arrazistak edo matxistak diren, LGTBI fobikoak diren diskurtsoak ez dute lekurik demokrazia batean, eta ez dute lekurik izan behar. Eta, bueno, badirudi kanpaina, datorren kanpaina honetan, olako diskurtsoak gehiegi entzungo ditugula, eta badirudi, bueno, arriskua badagoela zenbait atzera pauso emateko, bueno, legei dagokienez, eta hori defendatu egin beharko dugu. Indar handiz atera beharko gara bihar kaleetara, esanez, feminismoari dagokionez, ez dugula atzera pausorik onartuko, baizik eta bakarrik aurrera pausoak. Ba, entzun dezagun zer esan duen Pablo Casado COPE irratian oraintxe bertan feminismoaren inguruan. Después de conocer el manifiesto, sinceramente es inasumible. O sea, un manifiesto que habla de un país militarizado, en el que se conculcan las libertades, en el que hay que emancipar a las niñas de 16 años y no sé cuántas cosas más, sinceramente, para hacer propaganda a la izquierda radical, pues... ¿Feminismo a propaganda da? Ez, berak egiten duena propaganda da, eta gainera gezurrak esaten ditu etengabe. Nire ustez politikarentzat eta demokraziarentzat Casadok egiten duena izugarri arriskutsua eta txarra da, kaltegarria da. Etengabe esaten ditu gezurrak, eta ez du politikoki eztabaidatzen, baizik eta bueno, olako propagandako esaldiak botatze ditu, eta hor geratzen badira, ba, norbaitek entzuten badu, ba primeran, baino normalean esaten du guztia gezurrutxa da, gatazkak sortzeko eta boxekin konpetitzeko eskuinaldean. Hala ere, hau badator eta halako diskursoak entzuten ditugu Casadorena, baina Boxek ere ez du oso ondo ulertzen feminismoa. Ciudadanosek feminismo liberala hitza erabiltzen du izendatzeko beraien ikuspuntutik feminismoa. Zenbat feminismo daude ba? Bueno, feminismo asko dago, noski, eta feminismoa lantzeko ikuspegi eta era ezberdin asko dago. Baina argi dagona, feminismoak emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasuna defendatzen duela eta eskubide berdintasuna defendatzen duela. Eta argi dago ere, bueno, Boxek, Alderdi Popularrak eta Ciudadanosek ez dutela hori defendatzen, bere diskurtsoak entzunda, beraien proposamenak entzunda, argi uzten dute, ez dutela hori nahi, ez dutela emakumezkoek beraien eskubideak konkistatzea nahi, eta horren aurka egingo dutela. Beraz, feministak ez dire inoiz izango olako politikekin. Protesten urtea izan da 2018, feminismoa kalean indartsu ikusi dugu, pentsiodunak ere bai, Kolon plazan ere, Madrilen ere, argazki bat ikusi genuen. Eta protestez ari garela, eta zure ibilbide politikoari begira jarrita, martxoaren 15-eko protesta horiekin lotzen zaitugu zuk, orain agurrean zauden honetan, ez da. Zure ibilbide hau nolakoa izan da, hitz gutxitan nola kontatuko zenuke? Bueno, alde batetik oso polita, eta beste aldetik oso gogorra. Polita izan da, asko ikasi dudalako, pertsona asko ezagutu ditudalako, eta lan asko egin dudalako. Bueno, motza geratu da legealdia, hori egia da, bazegoen, bueno, gauza batzuk bidean utzi ditugu egin gabe, eta espero dut urrengoek gauza horiek egitea lan hori bukatzea, baino gauza asko garatu ditugu, ni pozik nago kongresuan egin dudan lanarekin, nire helburua Euskadi defendatzea zen bertan, eta Euskal Gaiak kongresura eramatea, eta hori egin dudala aldudan einean egin dudala argi daukat,
Eta bestalde, noski gogorra izan da ere, eta lehen komentatzen nuen, gatazka handiak izan ditugu legealdi honetan, gatazka handiak izan ditugu beste alderdiekin, baina baita alderdiaren barnean eztabaidak eta izan ditugu hori euskal gaiak mahai gainean jartzeko, eta hauen garrantzia gure talde osoari zein den erakusteko, baina lortu dugu, nire ustez guk geneukan helburua ongi bete dugu, eta bide hori jarraitzea eskatzen diot orain datozenei. Zergatik ez zoaz politika egintzatik, ez zenuelako alako azenik espero, edo agian ez delako hain bokaziozkoa, beste zerbait aurkituko duzulako bidean? Ez, nik argi neukan eta beti esan dut, hau etapa bat zela, eta ez zitzaidala gustatzen politiko profesionalen rola, nire ustez politika egiten duzunean, zerbait aldatzeko borondatea duzulako da, eta epe labur bat ez egin behar duzu. Ze azken finean, politikan ematen baduzu zure bizitza laboral guztia, erabakiak hartze dituzunean, alde batetik elementu hori dago, ez da, politikan jarraitu nahi duzula, eta hori dela zure helburua, eta zure erabakiak baldintzatzen ditu horrek. Horregatik, orain duela urteak esan nuen, epe batez nago hemen, nire lana burutuko dut, eta gero paso utziko dut. Nire ustez ere hori feminista da, paso uztea, eta jende berria erakartzea, eta zure lekua jende berri horri uztea. Hala ere, ez dut politika uzten, ni militantea naizelako, beti egin dut politika leku batetik edo bestetik, eta militatzen jarraituko dut. Noski baino, orain beste leku batetik, ez alderdian kargu bat izan da, ez eta erakunde batean kargu bat izan da. Baina politika egiteko modu asko dago. Psikologiara itzuliko zara, zu ikasketa, ze psikologoa zara, ala? Bai, ni psikologa naiz, eta gainera gizarte arazoak dituzten pertsonekin lan egin dut, desprotekzio kasuekin, aurrekin bereziki, eta gustatuko litzetake horretara bueltatzea. Gainera horrek eragin politikoa izateko beste modu bat alako, arlo txiki-txikian, baina oso garrantzitsua den arlo batean ere. Nahual, hemen ohitura da solaski dire hitza ematea, beraz, zure baimenarekin ditugun hemen aldemenean ditugun solaski emango diogu hitza, Estibaliz.